Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria irratian kultur arloa. Astean behingo geure kultur errebistari esaten diogu kultur arloa. Eusko ikaskuntzarekin batera lantzen dugu hemen Euskal Herria irratian kultur gintzaren arlo hau. Liburuak hartuta gatoz gaurko saio honetara. Mandatariaren gerra, Jose Ignacio Basterretxeak idatzi eta argitara emaniko novela laburra da. Pablo Antonianak idatzia da bestea, escrito en silencio, artikulo bilduma, 100 artikulo biltzen dituen liburua. Antonianaren ezagutzaile handi literatura irakasle den Toño Murorekin mintzatuko gara. Liburu kontuak aste honetan ohikoa baino gehiago aitzen dira, inoiz ez da garaitxarra liburuetara hurbiltzeko. Mandatariaren gerra liburu laburra da, laburra bezain zehatza. Fikzioa eta errealitatea elkarren ondoan, zein dositan, nahasita edo nahasi gabe, narradorea kazetari ikertzailea da. Gerra zibilaren garaian kokaturik, historia handian historia bat, pasadizu bat, enigma bat, beraz intriga, eta hortaz jakin mina, eta idazkian zehar informazioak dosi neurtuetan administratuta, bada hilketa bat ere. Mandatariaren gerra Jose Ignacio Basterretxeak idatzia da, informazio zientzian irakaslea da Basterretxea. Ipuina du oinarrian, ipuin bat, ezta? Eta narrazio laburretan nik esango nuke ezurdura eta elipsia direla giltzetako nabarmenak, ezta? Eta ez dakit agian labur zurrian ibili naiz, baina iruditzen zaite generoak berak novela estilo honekala eskatzen duela, ez? Eta orduan, bai, efectivamente, nik gauza batzuk kontatu ditut, beste batzuk ez, kazetari tonua eman diot, dena ez dut kontatu, hain zuzen ere helburu batekin, ezta? Irakurleak berak, iruditzen zain niri, irakurleak berak ere fabulatu behar duela, nik aldez aurretik fabulatu dudana, ez? Eta egitura honek, elipsiz betetako egitura honek uste dut lagundu egiten duela, irakurleak ere berak fabulatzea eta bera ere bihurtzea nolabait idazle. Hemen, ez dakit nik aldarrikapen bezala, baina baita ere, joera izaten baitugu batzutan itzulinguruka edo erretoriketan eta ibiltzeko, erretorikarik ez goazen arira, esateko modu bada, izan gaitezen kazetari errealitatearen kronista huts? Bai, nik ez nuen novela luze bat idatzi nahi, nik nahi nuen kontakizun labur bat egitea, eta kontakizun labur batean ezin dituzu horrelako itzuli inguru asko egin, ezta? Iruditzen zaite generoaren kontra etorriko litzateken zerbait dela, iruditzen zaite novela laburrak eskatzen duela arira berehalako batean sartzea, ez tematzea gehiegi aurkezpenetan, ez protagonisten aurkezpenetan, ez espazioen aurkezpenetan edo denporaren beraren definizioan, ez bada arian sartzea da, nik uste dut horrelako eleberri batek eskertzen duena, eta ahalegin horretan segituan jo dute arira bai. Kazetari eta fikziozko literaturaren sortzaile, askotxonengan ematen den bi izaera edo bikoiztu hau, baina honek ere sortzen du alako jolas bat, ez? Kazetaritza, teoriaz, gertatua kontatu, baina batzutan gezurrak egiazko itxurakin eman, fikzioa aldiz, egiazkoa dena edo izan litekena egin batean, hoi fikzionatu, hor joku bikoitza eta joan detorrikoa dago. Bai, batzutan esaten dugu, edo esaten dut behintzat, zera kazetariaren lana dela errealitatearen erretratu bat egitea zuri beltzean, erretratu fidela, baina zuri beltzean, eta beste zeregin bat izan daiteke literatuarena edo fikzioa idazten duena, harek ere nolabaiteko erretratu bat egiten dio, baina errealitateari edo errealitate izan daitekenari edo gertakizunari
eta kolorezko argazki egiten du, ez? Eta iruditzen zait biak direla argazki, baina biak direla diferentiak, ez da? Kazetariaren argazkia argian zurrunagoa beharko luke, eta idazlearen argazkia behar bada koloretsuagoa, ez da? Pare bat kontu gehiago, kontenido aldetik eta aipu bat duentzat zertzela da bat izan ere, eta gerra zibilaren garaian gertatua, eta ari garen toki honekin ere lotura baduna, ez gaude autorizatuak esatera, ez da, mandataria norden, baina horra punte bat bai egiten da, bere sorlekua edo bere referentziko hiria zein den. Protagonistak gogoan hartzen du benetako pertsona bat, ez da? Benetako pertsona hori Nafarra da. Iruñari buruz hitz egiten da novelan, baina, holan, zu eta bion artean ni sekretu bat kontatuko dizut. Novelako protagonistaren azpian dagoen Nafarra hori ez da iruindarra. Beraz, enigma handiago egiten dugu. Eta azken puntu bat bai, Josi, eta hau da, itzulita jaia hasierara, ezta? Ekonomia eta bizigaren garai hauetako irakurleak, edo irakurle izan ditzekenak eskadezakena. Formato motza, funtzionala, eserialdi batean edo bitan, behintzat irakurlitzeken moduko generoa. Bai, arratzalde batean irakurtzeko pentsatuta dagoen novela bada. Arratzalde bat, novela bati zenbat eskaintzen diozun jesarraldi batean, ez da? Baina bai, nik uste dute 2-3 ordutan harrapatzen daga novelaren muina eta autorearen intentzioa zindan hor dago. Harira joanez, alferrikako itzulinguruetan galdu gabe, zehatz eta mamitsu mantatzeraren gerra Jose Nazio Bastarretxeak egina. Elkarrek argitara eman du. Kulturarlo honetara beste bigarren liburu bat ere dakarkizuegu, honako hau gazteleraz egina, Bianan sortu eta Iruñan bizilagun dugun Pablo Antonianak idatzia. 100 bat artikulu dira, zatzago 100. Azken 5 urte hauetan batean eta bestean argitara emanikoak. Antonianak oiduen gisa, libertade guziz, libertade osoz idatzitakoak. Liburoren aurkezpenak bat egiten du tituluarekin, escrito en silencio baita titulua, eta izan ere, jendaurreko aurkezpen ere alaxe eginda, jaia isilpian lagun artean, baina lagun arte horretan noski Toño Muro, izan ere, beste liburuaren hitzaurrearen egilea baita, Antonianaren lana barnetik ezagutzen duena, Toño Muro. Duela ezakita 15 urtetik ona zinintzen hori aztertzen eta bereziki tesia egin nuen, baina ja 2000 garren urtean orduan amaitu nuen tesia. Hala ere tesian bereziki aztertu nuen izan zen novela gintza eta ipuin gintza, ez lan periodistikoa edo artikulu gintza, hori ez nuen aztertu. Baina, hain zuzen, liburu honek artikuluak ateratzen ditu? Bai. Claro, bere artikuluak ere ez dira oso arruntak, ez esan nahi dut, gauza eta genero ezberdinak nazten dituela artikulu hauetan, ez da, zutabe arruntak ez dira, eta hor batzutan, kostumbrismoari jotzen dio, etnografiari, ipuintxo batzuk sartzen ditu, eta gero bere iritziak hori dena nahasirik agertzen da bere artikuluetan, eta hori da, prologoan azaldu nahi izan dudana, ez dakit, gehiegi sakondu gabe nolakoak diren artikulu horiek eta zergatik diren horren espezialak. Bestaldetik, irakurleak, Pablo Antonianaren irakurleek ezagutzen dituzte artikulu horiek eta bere ezaugarriak ere. Betire eta ez daite ideia zein daukazunzuk, ezagunena, Pablo Antonianarena, zabalkunde gehien dutenak artikuluak dira, eta horiek irakurriena, baina behar bada bere egiazko balioa liburu garatuagotan, luzeagotan topatu beharko genuke? Ez dut tolakorik uste, ez bere, ez dakit, balio berezia dute, bere testu guztiek edo gehienek behintzat. Eta nik uste dut honen, idazle honen, berezitasunan diena badela bere estiloa, esan daiteke estiloa, erritmoa. Nik uste dut baduela zer berezia, bere
prosazko erritmoa lantzen badu, bestaldetik, estilo aldetik ere badira beste ezaugarri batzuk oso bereak direnak, adibidez hitz zahar askoren erabilera eta bada gozada, nik uste dut bere artikulu bat irakurtzea eta hemen gozada horiek biderkatzen dira, ez? Estilo kontoretan da esaten duzuzuk erritmoa, ez egite no esaten den hori figura moduan, baina enumerazioa, zerrendak egitea eta edo inventarioak egiteko joera duela ematen du, ezta? Bueno, zenbaitetan bai, askotan artikuluetan ere strukturan nabaritzen da ideia hori, ez? Askotan artikuluetan nahasten ditu gauza ezberdinak edo hildo batetik ideia bat hartuta eta garatzen ditu, ideia horren, ez dakit nola esan, komponenteak edo, baina estiloan ez horren besterako nik uste dut lehen, gehiago estiloan, prosan bertan, enumerazio figura literario bezala, ez du horren besterako erabiltzen. Uste dut, ez dela erabiltzen horren besterako ez. Ideietan, mamietan, ideologiaren aldetik ere, nik uste garden xamarra dela Pablo Antoniana eta gainera, koherentea, ez da, bere plantamenduarekin, plantamendu kritikoarekin. Bai, hori da beste, ez dakita, aipatu ez dugun beste zea bat, ez, beste zaugarri bat, direla oso, batzutan oso ezezkorrak, behintzat berak bere bizitza osoan zehar izan dituen gaien inguruan, ez, bere ziki gerraren inguruan, eta gizartea ez dakit menperatzen duten poteredunen aurkako iritziak eta horiek guztiak azaltzen ditu bere artikuluan, eta nik uste dut irakurleok ere eskertzen ditugula bere artikuluak gustokoak ditugu irakurleok, hori da espero duguna, ez da azken urte hauetan idatzitako liburuak dira, artikuluak dira hauek guztiak hemen biltzen direnak, eta hori nabarmentzen da ideologia, ez da ideologia zehatz bat, esan nahi dute partidu batekin ados dagoen ideologia, berea da oso individualista, oso pertsonala, ez. Baina Nafarroaren versio ofizialarekin oso garbi. Eta gero fede gutxi ere adierazten du, ez, gizakumeengan erremediorik ez dugun espezie garela ematen du. Ez dakit behintzat berak ikusten dituen akats horiek markatzen ditu, seinalatzen ditu bereziki potere aldetik, ez, eta mundu osoko ikuspegian ikusita estatu batuetakoen indarkeriaren aurka ez agertzen da askotan, ez, urte hauetan bereziki, eta gero gure gizartean eskuin konserbatzailea eta Eliza hor agertzen dira ere, ez, oso kritikatuta bai. Irakurle handia Pablo Antoniana, irrati entzule ere, informazio hartzai, periodiko irakurle ere, bai. Eta berti munduari begira dagoena, idazle ere oparo emankorra, argitara emanak dituen lanak ugari, baina gero badira beste lan batzuk, bat edo beste behintzat, berak gordea daukana eta nahi lukena bizi den artean ez publikatzea bizi gero. Zuk ez hau alduzu hor zer daukane gordea Pablo Antonianak? Ez dut ezagutzen, badakit, eta aurkezpenean komentatu zuen, badakit aspaldidanik, hola beste novela bat alde batetik, eta bere oroitzapenak biltzen eta idazten, eta ja nahiko garatuak dituela, baina ez dakit nik suposan dut argitaratuko dituela, adinaren kontua izan daiteke edo osasunaren kontua, ez, baina amaitzen baditu argitaratuko dituela, pensatzen dut nik. Inkonvenientzia batzuk edo egoki, edo esaten da, korrektoak ez diren, zenbait gauza esaten omen dituta. Ez dakit. Beti oso korrektuak ez diren gauzak esaten dituela uste dut nik, baditu bere, alde zaharrean ateratzen, paseora ateratzen denean, askotan esaten diote, zer asko eta asko, zoriondu egiten dute, baina beste batzuk ere, ez dute ongi hartzen berak esandako, berak idatzitako gauzak. Kultur arloan liburuak izan ditugu gaur. Beti garaiona letren artean murgilduta ibiltzeko,
honako garaiau literaturaren edota liburuen eguna edo egunak direla eta bada are egokiagoa. Euskaraz, Basterretxearen mandatariaren gerra, gazteleraz, Antonianaren escrito en silencio. Hoien berri izan dugu hemen kulturarloan, Euskal Herria irratian, eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugu kulturlana kulturarloan. Eusko ikaskuntza, jakitez.